askotan aldatu da Miguel Altuna, irakasle sartu nintzenetik, zuzendari iritsi arte. Aldatu da gauza askotan. Ni etorri nintzanean ikastetxe askoz txikiagoa zen, 20 irakasle geunden, mekanikan, 10 elektrizitatean, 6 administraritzan, guztira 50 irakaslera ez ginen iristen. Momentu honetan 74 irakasle gea eta gainera aniztasun gehiago dago. Zergaitik hauskunde hori? Momentu honetan lanbide heziketa boga-bogan dago, ikasle gehiago ditugu, baina baita ere onda eraldaketa bat. Lehen bakarrik hasierako formakuntza emoten zen bezala, hasi ziren lehenengo hasi zen hobetuzeko, langileendako ikastaroak, hurrengo urratsa hasi zen enpresendako proiektuak, orain bultzatzen dugu ekintzailetasuna. Orduan, eraldaketa prozesu horretan aurrera eramateko irakasle gehiago behar dira.